urte hasi ginen proiektu honekin. Eta hasiera batean ikusi genuen, Usurbilek badaukala lotura estua euskal kulturarekin. Eta gure nahia zen bide horri, egindako bide horri segida ematea, ezta. Eta segida emateko eta euskal kulturarekin lotura izateko Euskal Unibertsitatearekin eta jakinekin jarri ginen harremanetan. Egia esan da, uste bide ezin hobea direla, nekez aurkitu genezakeen bide lagun hoberik, eta alaxe eman genuen forma udako jardunaldi hauei, ezta. Eta nik esango nuke hasieratik nabaritu genuela proposamenak oso harrera ona izan zuela, ez bakarrik parte hartzaileei begira edo baizik eta baita ere orokorrean euskal komunitateari begira, ez. Orduan, uste dugu 3 urteotan lortu dugula nolabaiteko presentzia, lortu dugula nolabait Usurbil kokatzea euskal agendaren mapa hortan, nolabaiteko orratze txiki bat edo jarri dugula gure herrian, eta iruditzen zaigu oso emankorra izan dela eta nuke valorazioa ezin hori egiten. Iruditzen zaigu gustagarria dela oso, bide lagun ezin hori ditugula eta espero dugu horreatzen ere jarraitu izatea. Xabik esan duen bezala, gure udal gobernu berri honentzako ere dudigabe oso valorazio positiboa egiten dugu egindan bideaz eta aurrera begira ere bide horretan jarraitu nahiko genuke, horrek eskatzen digu hiru eragiloi hitzarmena berritzea, ikusi beharko da berrikuntza hori, ze norabidetik, batez ere hobetzeko perspektiban egingo litzateken berrikuntza bat. Eta nik gehitu nahiko nuke, oso hobekuntza hortan, nahiko genukela Usurbilek ere, herritarrek, usurbildarrek ere, jardunaldi hauek bere egitea eta afindu beharko dugun gai bat izango da, nola usurbildarrek bere sentituz nola parte hartu dezaketen jardunaldi hauetan eta batez ere eurek ere ekarpen bat egitea hemen planteatzen diren gaietan, uste dudalako ere badugula ere zer aportatu eta zer eskainia gainerako egiten.